Bueno, ba, eskola pasadan urtetik ja ikasle batzuekin eratu zuen talde bat, txoko morea deitzen dena, batez ere neskak parte hartzen dute, eta pasadan urtean ikusi zen behar izana edo berdintasunaren figura bat eratzea eskolan. Ni DBH-ko irakaslea naiz bertan, eta bueno, ba, niri egokitu zaite figura hori edo lan hori bideratzea, proiektu hori bideratzea eskolan, eta gogoekin gaude eskolan berdintasunaren inguruan lan egiteko, bueno, ba, aurten eta aurrengo urteetan. Autobusa etorriko da eskolara bi egunetan, orain gaude prestatzenia zelan zelan ze kurtso eta nortzuk pasatuko diren ze ikasle eta zer zelan zer landu barruan. Eta gero proposatu ditugu bi ekintza orain abendura arte egiteko. Bata izango da eskolan berdintasunaren inguruko logo bat eratzea. Eta bueno, lehiak eta bitartez egingo dugu eskolan, eta bestea izango da txikiekin edo lehen hezkuntzakoekin jostailu sexistak edo panpines sexistak eratzearena, batelekin eta tela desberdinekin saiatuko gara sortzen. Bueno, uste dugu bai aurre hezkuntzan, lehen hezkuntzan, bigarren hezkuntzan eta batxilergoko ikasleekin ba oso aproposa dela berdintasunaren inguruan berdintasunaren gaiak lantzea, ezta? Ta zelan sortzen diren gizartean eta zelan identifikatu eta zelan horreri aurre egin eta berdinak bihurtu. Orduan hezkuntza munduan erronka handia daukagu ikasleekin, bai beraiek eta bai irakasleok ikasleongan.